Araban, talentuak norberaren garapenean aurrera egiterekin lotutako historia handiak idatzi ditu. Egin ala, harago jotzeko nahia eta pasioa ezaugarri dituzten historiak. Gure orainaldia eraiki dutenak eta gure etorkizuna modelatzen jarraituko dutenak. Industriarekin, merkataritzarekin, zerbitzuekin eta hurbiltasunarekin lotutako historiak. Ikuspegi zehatz batekin enplegua sortu eta mundunazko gure bidea ireki zuten enpresak. Dagoeneko mende bat baino gehiago igaro da Arabako merkataritza, industria eta zerbitzu ganbera sortu zenetik helburu argi batekin. Hemen eta hemendik lan egin eta ekiten duten pertsona guztien hazkuntzan laguntzea. Bertako negozioetatik nazioarteko enpresetara. Erakundeen, enpresen eta gizarteren arteko lankidetza bultzatuz. Arabako ekonomia jardunaren isla diren enpresez osatutako osokoaren babesa dugu. Horrek ezagutza, konpromisoa eta lurraldeko enpresa errealitarekiko hurbiltasuna ardatz hartuta jarduteko aukera ematen digu. Hemen industriak, merkataritzak eta zerbitzuek gure mugen barnean zein mugetatik haratago egiten dute dirdira. Ikuspegi global batekin egiten dugu lan Arabako enpresekin munduan barna indartsu edatu daitezen. Topagune gara, informaziorako, prestakuntzarako eta sustapenerako gune. Kooperazioan sinesten dugu. Elkarrekin urrunago helduko garela sinesten dugu. Batu egiten duten aliantzetan sinesten dugu eta indartsua, elkarlotua eta jasangarria den Arabako enpresa ehunean. Esperientzia eta ezagutza aintzatetsita, badakigu nola lagundu erronkak gainditu ditzazun. Berrikuntza aplikatu dezazun eta zure nazioarteko proiektua sendotu dezazun. Egunez egun zure ideia, negozioa edo enpresa edozein dela ere, zurekin eta zuretzat egiten dugu lan. Zure ideiak sustatzeko, zure proiektuak haztea lortzeko, elkarrekin, konfiantza, aurrera bidea eta abagunea ezaugarri dituen etorkizuna eraikitzeko. Enpresen zerbitzura gaude, zure proiektuak gureak direlako.